Lurrazpialdeko eziko krizia bideratzen hasi da, Jaurlaritzak atzera egin ondoren bere asmo batzuetan. Esaterako, minbiziaren aurkako IPEK teknika soilik Donostian egingo da, zerbitzu buruek nahi duten bezala. Zuzendari eta langileek osatutako batzorde bat eratuko dute Donostiako esian, gertuago dago beraz, esiaren lerro estrategikoak finkatuko lituzkeen talde mistoa osatzea. Batzordeko ordezkariak nola aukeratuko diren, hori da orain negoziatzen ari den gai garrantzitsuenetako bat. Urtarrilaren 18ko bileran ematen diren aurrerapausoak funtsezkoak izan daitezke. Kaixo guztioi, eguerdion, ongi etorriak gurean gaur magazinera. Abenduak 22 ditu gaur osteguna da. Osakidetzarekin jarraituta osasun zentroek ordutegia murriztuko dute Gabonetan. Gehienak goizeko 8:00 arratsaldeko 5:00 egongo dira, eta ordutegi horretatik kanpo osasun arreta bermatuta egongo da etengabeko arreta guneetan. Beste gai batzuk ere gaurkoan, Nafarroako gobernuak argi berdea emango dielako gaur 2023ko aurrekontuei. Eskubide sozialen kartak salatu duenez, Nafarroako 2023ko aurrekontuek ez diote gizartaren pobretzeari aurre egiten. Eskubide sozialen kartaren iritziz, alde batetik banku eta inbertsio funtsezkoen zorraren ordainketak erabat baldintzatutako aurrekontuak dira, murriztaileak dira, azken urteko inflazioa eta 2023ko aurreikusitako barne produktu gordina baino gutxiago hazten baitira, eta gainera ez dira gai zerbitzu publikoen beharrezko indartze eta hobekuntzei erantzuteko. Eskubide sozialen kartaren iritziz beharrezkoa da zerga erreforma bat egitea, diru sarrerak gehien duenaren kontura handitzeko. 2 legegintzaldi igaro dira UPN Nafarroako gobernutik atera zenetik, eta ia ez da ukitu enpresen eta kapitalaren privilegio fiskalak. Beharrezkoa da ezkerreko indarrek Nafarroan dagoen fiskalitate bidegabea aldatzeko benetako konpromisoa hartzea. Horregatik, Euskal Herriko eskubide sozialen gutunak Nafarroako gobernuak 2023 urterako aurkeztutako aurrekontuak errefusatzen ditu. Argi dugu mobilizazioa beharrezkoa dela erreforma fiskal sakonaren eskakizuna indartzeko. Gehien dutenek gehiago ordain dezaten. Jasotakoa sistema kapitalistaren eta gobernu politiken ondorioz sortutako gizarte ezberdintasuna murrizteko erabiltzea aldarrikatzen du. Euskal Autonomia Erkidegoan bestalde bihar onartuko dira Eusko Legebiltzarrean datorren urteko aurrekontuak EAJren eta PSeren gehiengo osoarekin. Gaurkoan, diru sarrerak bermatzeko errentaren erreforma onartzekoa da Gasteizko parlamentuan. Eta horren aurka, gaur goizean elkartu dira zenbait lagun Legebiltzarraren aurrean protesta egiteko Berriotxoak elkarteak deituta. Ikatza ere bota dute atarian simbolikoki. Eusko Jaurlaritzak eta Unidas Podemosek Euskal Herria Bilduren abstentzioarekin batera, bakarrik dauden pertsonen, pentsiodunen eta adingabeak ardurapean dituzten familien eskubideak are gehiago murriztea adostu dutela dio elkarteak. Gainera, alokairuko etxebizitzak partekatzen dituzten pertsonak zigortzen dituela dio. Gaur goizean Eusko Legebiltzarrean diru sarrerak bermatzeko errentari buruz onartzen den erreforma pertsona eta familia ahulenen eta prekarizatuenen bizkar egin dela ere nabarmendu dute. Dozenaka kilo ikatz, ostegun honetan Eusko Legebiltzarrean diru sarrerak bermatzeko errentaren lege berria onartu izana salatzeko ekitaldian. Olentxerok eta Mari Domingik dozenaka kilo ikatz emango dituzte. Eusko Jaurlaritzaren ordezkaritzara hurbilduko dira. DSBE, pentsioen osagarria, enplegurako pizgarriak, larrialdetarako laguntzak edo alokairurako laguntzak bezalako gizarte prestazioen murrizketengatik protesta egiteko. Mobilizazioen bidez, Mari Domingik eta Olentxerok agerian utzi nahi dute Eusko Legebiltzarrean onartzen diren DSBEaren murrizketek 700.000 pertsonari baino gehiagori eragiten dietela zuzenean. Euskal Autonomia Erkidegoan bizi diren pertsonen herenek zailtasun handia dituzte hilaren amaierara iristeko. Gai aldatuta, Arabako eta Gipuzkoako suhiltzaileak lan eskaintza publikoaren emaitzak salatzeko bildu dira Gasteizen, hautagaien 75% ez dutelako azterketa gainditu. Sindikatuek salatzen dute lehen lan eskaintza publiko honen antolaketa modua. Nerea Gartzia. Lehen aldia da Arkautiko Akademia Gipuzkoako eta Arabako 114 plaza betetzeko proba bateratua egin duela. 1170 pertsonetatik soilik 287 gainditu dute proba, hau da, hautagaien 75%ek ez dute gainditu.
Gauzak horrela sindikatuek erakundei eskatu diete Arkautiko Akademiak berriz ez antolatzeko. Azaroaren 26an Arkautiko Akademiak lehen aldiz Arabako eta Gipuzkoako lan eskaintza publiko bateratua antolatu zuen. Hautagaien 175 ez dute azterketa gainditu. Hau da, 1170 pertsonetatik soilik 287 gainditu dute proba, eta horietako 18 dira emakumeak eta 269 gizonak. Arabako Foru Aldundiak 56 plaza eskaintzen zituen, eta Gipuzkoako Aldundiak berriz 78. Lehen azterketak polemika sortu du eta kritikatu dute azterketa eredua ez dagoela egokituta lanpostua baloratzeko. Sindikatuek ere salatu dute egindako proba. ESK sindikatuak uste duenez deialdia irregulartasun juridikoz beteta zegoen, eta EAEko erakundei eskatu die Arkautiko Akademiak berriz ez antolatzeko lan eskaintza publikoko azterketa bat, agerian utzi duelako ez direla trebeak. ELA sindikatuak berriz azpimarratu du behin-behineko zuhiltzaile gehienak plazarik gabe gera daitezkeela, eta probaren diseinuaren eraginez izango dela argudiatu du. Ezagutza eta gaitasun probak Irunen egin ziren. Hautaketa prozesuko hurrengo probak nortasunari buruzkoak eta fisikoak izango dira. Bi kanporaketak gainditzen badituzte derrigorrezko aldi akademikoa bete beharko dute. Ikastaro hori ebaluatuko da eta ondoren praktikak egingo dituzte. Era berean gainditzen ez dutenak polizia eta larrialdietako Euskal Akademian aldi baterako lanpoltzan sartuko dira. Hau da, Arabako eta Gipuzkoako parkeetan lanpostu utzuneak betetzeko edo ordezkapenak egiteko. Eta Gabonen atarian Trapagarango Amazonen zentro logistikoko langileek greba egiten ari dira gaurkoan eta biharkoan labek deituta azaroaren 28an egin moduan. Ela sindikatua ere deialdira batu da eta olentzero iritzi aurretik fardelak banatzari utziko diote. Lan baldintzak hobetzeko negoziazioarekin hastera behartu nahi dute enpresa. Trapagarango zentro logistikoan hitzarmen propioa aldarrikatzen dute langileek. Baina prekarietatea Amazoni inguruan non nahi topa dezakegu. Azpi kontratetan prekarizazio maila hori zoritzarrez igotze dutela. Estatutuko mai mesularitza hitzarmen kolektiba erabiltzen dute, lanbideen arteko gutxieneko soldata kobratzen dute eta autonomo faltsu eta ETT-en bidez kontratatzen dutela, baina Bizkaiko metalgintzako langileek hitzarmena berritu gabe amaituko dute urtea. Sindikatuek beste eskaintza bat egin dute, baina FEBEMen ustez aurrekoa baino onartezinagoa da. Bi aldeek ez dute egunik zehaztu hurrengo bilerarako. Ziurrenik Bizkaiko metalgintzan lan hitzarmena berritu barik amaituko dute urtea. Izan ere, patronalak eta sindikatuek ez dute akordiorik lortu, ezta beste data bat zehaztu ere hurrengo bilerarako. Hemendik aurrera ez daukagu bilera berririk eta ikusiko dugu hemendik aurrerako izango ditugun aurrera gauza. Plataformak, hau da, Komisiones Obreras, Lab eta UGTek eskaintza bat egin zuten. Patronalaren ustez baina eskaintza hori aurrekoa baino onartezinagoa da. Gehiengo sindikalak 4 urterako 17,5% soldata igoera proposatu zuen, eta KPIa hori baino handiagoa balitz, 2026an haren arabera eguneratuko litzateke soldata. Uste dugu,
mugimendu garrantzitsuak egin ditugula, akordioa posibilitatzeko. Beste mugimenduen artean soldata igoretan onartzen dugu patronalak proposatzen duen formula igoretarako, baina eskatzen igoretan kantitate edo portzentai gehiago. Patronalak aldiz ez zuen proposamen berririk eraman eta azaroaren 25ean aurkeztu zionari utzi zion. Hala, FEMek proposatutakoa baino 3,5 puntuko igoera handiagoa mahai gainean jarri zuten sindikatuek. Onartezina iruditzen zaio hori patronalari. Patronala nolabait oztopo handi bat jarri duela negozioari. Patronalak esan da zuen ezin zuela eskaintza hobeagorik egin. Hala ere 21. bileren ondotik adierazi duenez, agian beste eskaintza bat pentsatuko du. Egokia iruditzen bazaio eta egokia iruditzen zaion unean. Bizkaiko metalgintzako lan gatazkaren korapiloa ez da askatu oraindik eta plataformak iragarri duenez borrokan eta mobilizazioetan jarraituko dute. Bien bitartean elak protestak gogortzearen alde egin du eta greba mugagabea planteatu die gainontzeko sindikatuei. Hiru sindikatuei, Comisiones Lab eta OGTri, sektorean jada ordua dela greba mugagabera joteko eta konbokatoria hori ahalik eta arinen egiteko. Eta Madrilen senatuan auzitegia berritzeko erreformaren tramitazioa bertan bera ustea berretzi du auzitegi konstituzionalak. 11 magistratuen artean 3 ordu baino gehiago eztabaidatu eta gero Bermea auzitegiak berretzi egin du hasierako erabakia. Hartu zuen boto berberekin bloke kontserbadoreko 6ak gutxiengo aurrerakoien 5 aurrean. Auzitegian afera honetan izandako zatiketa kontuan hartuta, 2 magistratu horiek alde batera utzi izan baitituzte sektore progresistaren aldeko botoak nagusituko lirateke. Auzitegi konstituzionala eta botereen arteko banaketaren krisiak bigarren plano batean utzi ditu komunikatiboki gaur onartuko diren beste hainbat lege egitasmo. 8 lege proiektu onartuko ditu parlamentuak gaur, horien artean trans legea. Lege proiektuak sexu aipamenean aldaketa egiteko prozesua erraztea du helburu eta horretarako genero identitatearen autodeterminazioa ahalbidetuko du. Hori horrela, erregistro zibileko sexu aipamenean aldaketa eskatzeko ez da exigituko eskabidea egiten dutenak inolako prozedura medikotan parte hartezatela. Ez da galdegingo psikologoen oniritzirik edota mediku txostenik ere. Gurera itzulita, Euskal Presoen aldeko sarek antolatutako urtarrilaren 7ko manifestaziora dei egin dute ere Euskal Sindikatuek gaur. Euskal Preso guztiak etxerak hartzeko! Etxarriko sarek eta senide eta lagunek antolaturik berriz ere Euskal Herriko abeslari ezagunek urtetako gatazkak utzitako eta oraindik gainean dugun zama doinu zarinduko dute urtarrilaren 15ean Etxarri Aranazen bertan eta honi buruz hitz egiteko batuko pantailaren beste alboan zama doinu zarindu lantaldeko kidea den Mikel Mundiaino. Kaixo, guardion. Eguardion bai. 8. antolatuko duzu ez zama doinu zarindu kontzertu hori. Helburua oraindik lortu ez delaren seinale? Bueno, segun nola ikusten denez, pixka bat guke sortu, zama doinu zarindu jaialdia sortu zenean berez helburu garbi batekin sortu zen, ez? Eta hori zen, espetxe politika nolabait herriko presoen eta haien senideen eta lagunengan eragiten zuen nolabaiteko zama, doinuz, hitzak berak esaten duen bezala, doinuz arintzea, ez? Egia da, eta datu adierazgarri bat ere aipatu dezakegu, ez? Egia da, gure bezalako herri txiki batean, 2500 biztanleko herri txiki batean, datu adierazgarri bat ematearren, esan nahiko nukena zen, azkeneko 57 urtetan, 15 hilabetez soilik egon dela gure herria preso edo ieslaririk gabe, ez? Osea, 57 urtetan soilik 15 hilabetez ez du gure herrian preso edo ieslaririk izan, ez?
horrek adierazten duen guztiarekin, ez? Nire ustez izugarria da datu hori, eta adierazten duena da herri honetan gatazkak gordin jo duela, eta egunerokoan ere bai guk zama hori igartzen dugula, ez? Azken batean oraindik momentu honetan 4 preso, herriko preso ditugu, eta horrek, orain arte gehiago ere izan du dira, baina horrek egunerokotasunean eragin egiten du, ez? Azkenean, herri txiki batean denok ezagutzen garelako, badakigulako zenbat milaka eta milaka kilometro egin izan diren astebururo, kuadrilla bateko bat, beste kuadrilla bateko beste bat, hor ikusten dana da, azkenean gure herrian gatazkak fuerte kolpatu duela nolabait, eta zama handia dela, ez? Eta hori aintzat hartuta, gure helburua izan duzan, hori doinuz arindu behar genuela, eta horretarako jaialdi bat martxan jarri behar genuela, ez? 7 edizio egin ditugu, eta urten 8. begira gaude, eta alde horretatik, helburuak nolabait ere betetzen ari gara, ze modu batean gure lana da doinuz arintzea zama, eta hortan ari gara. Doinuz arindu zama hori musikarekin hain zuzen, eta berriz ere lehen mailako musikariak izango dira urtarrilean. Bai, hor aipatu behar duguna da, orain arte pasatu diren guztiak, zerrenda amaigabe bat, 56 okerrez baldin badanago pasatu dira 7 urte hauetan, 56 abeslari pasatu dira 7 urte hauetan etxarriko agertoki txiki horretatik, eta aurten ere bai, beste 8 gaineratu ditugu, ez? Saiatzen ari gara, gero eta zaiago egiten ari zaigu, baina saiatzen ari gara urtez urte ez errepikatzen orain arte hemendik pasatu direna. Bai, iruditzen zaigu polita alegin hori egitea bintzat. Tokatuko da, igual egingo zaigula, baina gure alegina momentu honetan da ez errepikatzea azkeneko urtetan etorri diren abeslariak. Orduan, urten ere lortu dugu kartela iztea, pozik gaude kartelarekin, eta beste 8 abeslari izango ditugu gure artean, Entor Sarmientoko Inigo, Nogen Taldea, Thatchers, Kerobia, Olaia Inziarte, Jon Maia, Lorelei eta Kalakan. Horixe beraz kartela, ezakit sarrerak aurretik erosteko aukera izango den, eta oraindik badagoen aukera hori. Bai, sarrera ja martxan daude, alde batetik Txarreran Azko udaletxeko web gorrian dago aukera online bidez erosteko, eta gero baita ere, herrian bertan, Xapatero eta Lekuona tabernetan ere, salgai daude, 15 eurotan sarrerak. Aipatu daiteke baita ere, emanaldia 2 sesio izango direla, alde batetik arratsaldeko 5 izango dela lehenengo sesioa edo emanaldia, eta 7 izango dela bigarrena. Hau da, 2 sesio berdinak izango dira, baina 2 sesiotan banatua. Zama doinuz arindu beraz, berriro ere bueltatuko da Etxarri Aranazera. Urtarrilaren 15ean, Mikel Mundiaino, eskerrik asko gaurkoan gurean izategatik, hurrengo arte. Eskerrik asko zuei. Gai izaldatuta Herrigorak 85.000 euro bildu ditu ekaineko zuten ondorioei aurre egiteko kanpainan. 7 proiektu finantzatuko dituzte Uxuen eta San Martin Unsen 2 helbururekin. Zuebaki berdeak sortzea eta abeltzaintza estentsiboa sustatzea. Xabi duzue bezino badiak, maastiak. Herrigorak ere, lelopean kanpaina zoiko eta urgentziazkoa izan zen. Heldu genituen. Kultura eta kirol munduko lagunen babesak laude eta udale. Baina berreskuratuz. Helburu argia da. Aurtengoa izan dadila. Itzailea, Patxiku Irizarri enen Nafarroako idazkari nagusia. Lehenengo bultzada bat da hau. Gero beste eragile eta erakunde batzuk ere inplikatu eta proiektu abi eta berriekin egitasmo berriak ere sor daitezke. San Martin de Uns eta Uxuen udaberrirako erneko diren kimu berriak ditugu horren adibide. Ertzaintza estensiboa sustatzea, ganadua izan dadin. Bertuituko da bildutako dirua. Martinen kasuan 4 hildo irekiko dira. Batetik bide berri bat herriaren gailuen sarbidea errazteko agroekologikoak eta agroforestalak lagundu. Beste gai batzuk ere gaurkoan Pablo González Euskalda kazetariaren egoeraren harira Poloniak urtarrilaren 10erako ezarri du Pablo Gonzálezen askatasunari buruzko hurrengo bisita.
Eta Perun gertatutako estatu kolpea eta honek ekarri duen indarkeria salatu dute Iruñean, Peruko komunitateak eta migratzaileen elkarteak deituta. La mano en el pecho y ya que hacerlo, escuchar nuestra voz, que al menos sepan nuestros hermanos, nuestros compatriotas, que estamos con ellos. Eta gurera itzulita, kiroletan adoste emakume pilotari profesionalen elkarteak antolatu du emakumezkoan eskuz binakako pilota txapelketa, Hego Euskal Herriko 20 udalinguruk lagunduta. Txapelketan promozio mailan eta lehen mailan harikoa, promozio mailako 4 bikote ongo die eta lehen mailako 8 bikote. Fase erabakiorra edo ligila bukatuta, Tolosan, Azpeitin eta Iruñen izanen da. Eta nola ez, martxoaren 5 emakumeen eunen aurrekari bezala, hementxe beloki pilotaleko hontan finala handie bizituko da. Eta final horiek bai, berdintasun aste horren baitan, egitarren hortan, barne sartuko dan ekitaldi bat izango dalako, eta guretzako hori bat dalako. Kultura alorrean Gabonetan askotariko antzeslan eta ikuskizun labur eskainiko ditu 150 gramo jaialdiaren 11. edizioak 3 egunez Montermoso kultura gunean. Abonamenduak eta sarrerak gaurtik aurrera eskuratu daitezke Nerea Garzia. Antzerkia, dantza eta dokumentalak besteak beste eskainiko ditu 150 gramo jaialdiak. Aurten bere 11. edizioa izango da eta hilaren 26-tik 28-ra Montermoso kulturunea arte eszenikoen agertokia bihurtuko da. Sarrerak bertan eskura ditzakegu. Este año tenemos 12 piezas tanto de danza como de teatro, como instalación, como performance, destacando que las piezas de danza se realizan en el espacio del depósito de aguas de Montermoso, que es maravilloso para esto, y donde pues hemos preparado un par de espacios muy apropiados. El objetivo del festival es conseguir acercar a la población las artes escénicas y viceversa, que la población se interese por las artes escénicas. Nuestra herramienta principal es la cercanía. Eta ostegunero bezala, gaurkoan ere musika zuzenean saioa ikusgai gaueko 10:00-tik aurrera Koldo Otamendi aurkezlarekin bat egingo dugu. Kaixo, Koldo, zer moduz? Egunon. Zein izango da gaurko protagonista? Bilbo inguruko talde bat, ezta? Hoixe da, gaurko protagonista Bilboko Nize talde izango da, talde gazte bat, 4-5 urte daramazkite musika egiten, eta dagoeneko disko luze bat, eta orain argitaratu berri duten 4 kantuz osaturiko EP bat argitaratu dituzte. Ezagutzen ez duenarentzat, nola definituko zenuke Nize taldea? Zer nolako doinuak jorratzen ditu? Esan dezakegu post-rocketik haratago doan musika egiten dutela, rocka da sustraia, baina giru ilunak nagusitzen dira beraien melodietan, esaterako gitarra nahiko psikodelikoak dituzte, distortzionatuak, bajoaren presentzia handia da kantuetan, eta bateriaren erritmoak ere ez dira ohikoak, Gainera ohitu behar da, ahotsetan ere iluntasuna dela nagusi, distortzioa ere ahotsean eta nolabaiteko ahots efektuak erabiltzen dituzte, eta emaitza erakargarria egiten du. Disko berria esku artean dutela ere aipatu duzu, Zuloan izenekoa, zer dakar?
Bai, 4 kantu osatua dago, Bilboko El Tigre estudioetan grabatua izan da, Jon Arrizabalagaren eskutik. Disko ugari egiten ari dira azken aldian estudio horretan, oso emaitza onak ateratzen ari dira, eta nizeren disko honetan ere, soinu aldetik garapen bat dago lehenengo diskoarekin alderatzen badugu, ez? Lehenengo diskoa taldekide guztiak batera grabatu zuten, atmosfera gehiago dago lehen disko luze horretan, eta honakoan pistaka grabatu dute eta bestelako soinuak nabari dira, ez? Instrumentok argiago azaltzen dira, nahiz eta beren artean ere kompaktu egon, eta esan dezakegu, soinu ona atera dutela disko honetan, eta pauso bat aurrera dela taldearentzako. Eta taldean zuzenean ikusteko aukera dagoeneko? Dagoenak aurkeztu dute diskoak, Bilboko Kafe Antzokian aritu ziren duela hilabete bat inguru, Otoi taldearekin batera, eta beste hainbat kontzertu ere eskaini dituzte Bilbo aldean, eta otsailetik aurrera berriz ere hasiko dira disko txiki hau aurkezten, ez? Esan daiteke bere disko luzea 2020 urte bukaerakoa dela, pandemia garaian kaleratu zuten, eta disko txiki hau sortzen da Bilboko soinuak musika lehiaketa irabaztaren ondorioz, ez? Bigarren sailkatu ziren eta bigarren sari hori zen El Tigre estudioetan 4 kantu grabatzea, ez? Orduan esan dezakegu disko hau zubilan bat dela, lehenengo diskotik denbora bat barru etorriko denaren diskora, ez? Eta ikusten da taldean esan bezala garapen bat aurrera begira, ez? Estetikarekin asko jolaste duen taldea da, beraiek taldeko hirukideak Bilboko arte derretan ikasiak daude, ikasten ari dira, ikasi dute behintzat, eta taldearen estetika, tipografia, diskoaren azalak eta taldearen janzkerak eta guzti horiek badute lotura bat, ez? Badute lotura bat eta identitate bat, ez? Gaur egun asko jorratzen den histori bat da, ez? Musikatik haratago taldeek identitate propio izatea, ez? Eta nizek ere badu, ez? Itxuraldetik ikusten da talde baten izaera, ozero izan nahi duten behintzat irudikatzen dutela argiki, eta oso produktu, oso disko erakargarria dela esan dezakegu. Eskerrik asko Koldo Otamendi, eta zuek badakizuek gaurkoan Nize taldea sakonean ezagutzeko aukera ez ezazue galdu gaur gaueko 10etan edo naieran ere. Koldo, eskerrik asko. Hoixe da, beste talde bat, gaur egun gauza politak egiten ari dena, eta etorkizunean zerbait izango direla ere, ez? Beti ere musika zuzenean saiatzen gara talde berriak ezagutarazten jendeari, hor dago etorkizuna, eta gaur ere aukera paregabe bat talde berri bat ezagutzeko. Mila esker. Hortxe mezua, eta jarraian itzuliko gara, gaur eguneko elkarrizketa nagusiarekin, gaur izango dugulako gurean Inazio Oyarzabal, Zareko bozeramailea, baina horretik musika zuzenean gaurko arratsaldeko saioaren aurrerapen batekin utziko zaituztegu. Gero arte.
Eta gunero bezala, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin dakagu, Inazio Oiartzabal zareko bozeramailea, ongetorri kaixo. Kaixo, egunon. Beno, pandemiaren etenaren ostean, bueltan izango da, urtarrilaren 7ko manifestazio handi hori, Euskal Presoen aldekoa, Bilboko kaleak beteko dira? Hori da esperantza, bai, deialdia egin dugu urtarrilaren 7an autonomia kalea betetzera, berriro ere 2 urte eta gero, danak Bilbora bertaratzeko, aurten gainera, azken urtetan Baionarekin batera bi deialdi egin izan ditugu, baina aurten danak Bilbora juteko deialdia egin dugu, eta espero dugu, 2 urte eta gero jendea gogo horrekin egotea, egoerak ere alaskatzen du, autonomia kalea guztiz betetzea eta Bilboko kaleak betetzea, eta espero dugu gala izatea. Etxera bidea geroz eta gertuago dagoela, diozue. 2023a izango da, dispertsioa behin betiko amaituko den urtea? Bai, hori espero dugu. 13 preso geratzen dira Espainiako kartzeletan Euskal Herrira zehar, edo Euskal Herriratzeko, eta espero dugu datozen hilabeteetan pauso horiek eman ahal izatea. Hori da gure eskaera nagusia eta lehentasuna duen aldarrikapena. Eta ondoren etorriko da, guk esaten dugun bigarren fase hori, ez? Lehenengo fasea gerturatze horiekin amaituko litzake, eta ja bigarren fasean sartuta gaude, ez? Legeak dioen gradu progresioen ibilbideari, eta ibilbide horretan dazkaten 10 oztopo horiek gainitzeari ekin beharko diogu, eta urtarrilaren 7ko deialdiare hortara dijoa, 2023 urtea urrunketare politikaren amaieraren urtea izateko. Bena den urtarrilaren 7ko manifestazio handi horren aurretik egunotan badira, ez? Mobilizazioan dana, deialdian dana. Bai, azkenan Gabonen testuingurua denontzako bereziak dira, denok daukagu familia gertukoak, ez? Dauzkagu presenteago, gertuago, eta bide horretan ez daudenak ere gogoraraztea, aldarrikapen hori egitea garrantzitsua da, eta horregatik ere mobilizazio ezberdinak badauzkagu. Bai, sindikatuekin aste honetan egin dugu Donostian, egin dugu Gasteizen gaur, eta Bilar Bilbon, eta gero ja, 24an Gasteizen, 30an Nafarroako herri askotan egongo dira mobilizazioak, urteko azken ostirala ere izan da, eta 31an Basauri eta Marduteneko kartzeletatik. Kartzeletara bide edo martxa hori ere garrantzi berezia du, ez? Horrelako testuinguru Gabonetako testuinguru batean ere, berotasun hori helarazteko ere. Azkenean mobilizazioiek ere bertatik hasten ditugu, leku esanguratsua badelako, gertuago ikusgarritasun hori ere badaukalako, baina batez ere, prozesu hori auspotzeko, etxeratze prozesu horri bultzada bat emateko, eta denon artean espero duguna da, lege arruntaren bitartez, prozesu hori oztoporik gabe egin ahal izatea, eta horregatik ere mobilizazio horiek leku horietan egiteak garrantzi berezia ere baduka. Eragile desberdinek egingo dute bat urtarrileko manifestazio horrekin, sindikatuek besteak beste epatu duzun bezalaxe, zeren isla dau? Gure ustez, aniztasun horren eta ezberdinak elkartze horrek bada jendarte honek aurrera aginduaren islada bat. Eta, azken urteetan batez ere asko edatu eta asko sakondu egun bide bat, ez? Azkenean, hamarkada luzeetan, herri honetan zaila izan da hitz egitea, zaila izan da elkar ulertzea, bakoitza bere posiziotikan parte hartu du leku ezberdinetan edo bizi izan ditu gauzak, eta azken urteetan lanketa handia egin da ezberdinen artean entzutea, hitz egitea eta adostasunetara iristea, ez? Eta hori bada guretzako oso garrantzitsua, guk egin dugun lanaren zutabe nagusi bat bada, ezberdinekin egotea eta zubi horiek eraikitzea, eta gure ustez bada garapenaren islada bat, eta azkenean ezberdintasunak ezberdintasun, iritzi ezberdinak eukita, oinarri amankomun bat ere eraiki dela, eta konsensu hori irudikatzeko modu bat bada, eta espero dugu urtarrilaren 7an ere islada handi bat izatea horrena. 2022 urtea amaierara iristen ari da, ez dakit urtetik urtera haratago doan kontu bate da, baina balorazioak egiteko parada ere ematen du, ez dena den. Azken urte honetan zenolako aurrera pausoak eman dira? Guretzako aurrera pausoak badira alde batetik presoen egoerari dagokionean erabatekoa da aldaketa, esan eman diren gerturatze guztiak egoera erabat aldatzen du, oso ezberdina da.
senidek bizi izan duten sufrikario guzti horrekin zama bat gainetik kentzea bada, eta horrek aldaketa nagusi bat ekarri du, eta beste bat bada ere, 2022 urte honetan ere, pausoak eman direla, bizipen ezberdinak dituztenen arteko entzun, ulertze eta empatia ariketa horietan, nik uste hori badela ere, datozen urteetan ere, eman beharreko pausoak, sakondu beharreko gai bat, eta denon artean azkenean, bide hortan espero dugu normaltasun batetara iristea, eta hemen azkenean sufrimendu ezberdinak egon dira, alde ezberdinetatik, eta denak azkenean berdin hartu beharko liratezke, bai gizartean eta baita ere instituzio ezberdinen gatik, eta espero duguna da, datozen 2022 urte honek eman digunaren bidetik jarraitzea datozen urteak, eta bi alor horietatik pauso garrantzitsuak ematea. Horren isla ere izan bidea dinamikari amaiera eman zeniotela aurten, ezta? Bai, azkenan 2 urte eta erdi egon gara izan bidea dinamikarekin, guretzako izan bidea bazan mugimendua erakusten zuen dinamika bat, ezberdinek parte hartzeko dinamika bat, parte hartze oso ezberdinak ere barne biltzen zituen dinamika bat, eta, jende gazteagoaren gana ere iristeko helburua bageneukan, uste dugu dinamika ezberdinen bitartez, edo ekimen ezberdinen bitartez hori lortu dugula, eta gazteagoak direnek ere bere egin dutela gai hau eta parte sentitu direla, eta urriaren 8an egin genuen biribiltze ekimen hori, aldarrikapeneztik eta jaigirotik ere bazeukan, eta guk uste dugu amaiera biribila izan zela, eta egun horretan jendeak ulertu zuela ze momentutan geuden, eta ze momentutara gindoa zen, ez? Hori dela azkenan guk genukan helburu nagusi bat, nora goazen, eta etxera esaten dugunean, bide hori nola izan behar duen, eta zergatik esaten dugun oztopoak gaudela, ez? Hori ere azkeneko hilabetetan garbi ikusi da, eman diren regresioekin, eta garrantzitsua da, jende guztiak ikustea pauso garrantzitsua dela Euskal Herrian egotea, izugarrizko zama gainetik kentzen delako, eta egunerokoan ere aldaketa erabatekoa dela, eskumenak ere Gasteizen egon izanak horrek ere bide hortan laguntza handia da, eta pauso oso garrantzitsua da, urte bete eta gutxi daramate eskumenekin, eta guk uste dugu nabariak direla aldaketak, naiz eta oraindik ere badago hor zer egin eta lan handia egiteko. Zama horren lekuko ez da, hainbat eta hainbat urteetan montxiladun umeek pairatu izan dutena, baina baita ere familiarrek, zenidek, zenbat eta zenbat kilometro egin den errepideetan, besteak beste. Bai, hori da, azkenean senidek, 34 urte luze izan dira urruntze politika hau indarrean egon dena, eta urte guzti horietan egon diren kilometroak eta koste ekonomiko, psikologiko, fisiko, eta gogoratzea ere bai bidean, errepidean 16 pertsona ere hil direla, ez? Eta larritasun hori ere eguneroko edo asterokotasun horretan bazegoela, horrek suposatzen duen estres, suposatzen duen zama guzti hori hor egon dela, eta izugarria dela azkenan horri amaiera ematea, denon artean lan eremu ezberdinetan egin diren lan askoren emaitza ere bada, eta guk uste dugu kontuan hartu behar dugula, emandako bidetikan, lorpen hau ere garrantzitsua dela balioan jartzea, eta daukagun ibilbiderako indarrak hartzea. Urruntzez gain dena den badira ez, presoen eskubidekin lotutako beste hainbat auzi, gainditu beharrekoak oraindik gradu aldaketak aipatu dituzu esaterako, zein da urte honetan ikusi dugun egoera? Urte honetan ikusi duguna da, egongo dela, badagoela, oztopoak jarriko dituen jarrera aktibo bat, eremu politikoan, eremu prentsa edo edabideetako ingurumari hortan, eta baita Audientzia Nazionaleko Fiskaliaren jarreran ere bai. Orduan, ikusi duguna da, eskumenak hemen egon da, gradu progresioen ibilbidean aurrera egin daitekela, baina etengabe, oztopoak jarriko dituen Audientzia Nazional bat hor egongo dela. Orduan, gure ustez, jada 9 regresio eman dira, gaur egun 6 dira bigarren gradura itzuli eta kartzelan jarraitzen dutenak, baina 13 dira epaiaren zai daudenak. Eta badakigu ere edo legeak dituen baldintzak beteta 3. graduan 110 preso egon beharko lirateke eta 3. graduan 33 bat 3. gradu eman dira, ez? Orduan, datuak hor daude eta ikusi duguna da, bidea zein den,
ikusi da gradu progresioen bidea zein da 3. gradua, baldintzapeko askatasuna, lan baimenak, 2. graduan egonda ere baimenak, egun bateko irteerak, hor dauden blokeo asko daude, blokeo horiek desblokeatzeko lan egin behar da, eta hori da, datozeneko hilabetetan dakagun erronka nagusi bat, eta erregresioetan zerbait eman baldin badu da jendea ohartaraztea zer den. Zer izan behar duen ere bai, preso batentzat bere buruan ja 3. graduan lan egiteko aukerarekin ikustea, eta egun batetik bestera legeak ez dioen zerbaitengatik berriro kartzela bueltatzea hori izugarri izan behar du, psikologikoki, bai beretzako, bai senideentzako, eta guk garbi daukagu egoera hori salatu beharra dagoela, eta denon artean, eta orain arte lortu dutako konsensu horien baitan egondakoekin horri aurre egin behar diogula, eta hor muro handi bat eraiki behar dugula denon artean, horrelako basakerietatik ez pasatzeko, horrelako basakeriarik ez emateko, eta azkenean ez dugu eskatzen ezer desberdinik, eskatzen dena da azkenean lege arrunta aplikatzea eta preso guztiak legeak dioen baitan etxeratze prozesu hori ematea, besterik ez. Bai, azaltzen duzunez ez da, entzutegi nazionalak legez beste zerbait eskatzen duelako gradu progresio horretan aurrera pausoak emateko. Zein irakurketa egiten duzu honi buruz? Bai, azkenean horre ematen ari dena da, beste egoera normal batean edo beste preso bati eskatuko ez litzaioke eskaera batzuk egiten direla edo irakurketa batzuk egiten direla ez baian jartzen presoak berak 3. gradura emateko kartzela zuzendariekin egindako eta esandakoetan. Orduan, claro, kartzela zuzendariak presoaren egunerokotasuna ezagutzen duen kartzela zuzendari taldeak 3. graduko proposamena egiten baldin badu, baldintza guztiak, egoerak berak hala eskatzen duelako, presoaren jardunak berak ere hala eskatzen duelako, Eusko Jaurlaritzak ere baieztatzen du, eta entzutegi nazionala Madridetikan, zakizen bat kilometrotara, eskatzen du ezetz, 2. gradura berriro erregresatu behar dela, esandakoak edo igual ez direlako egiak, edo igual ez direlako behar bezain. Orduan, irakurketa da, garbi dagoela, edozen aitzaki erabiliko dutela, ez emateko prozesu hori, ez aplikatzeko edo ez aukera emateko etxeratze prozesu horretan aurrera egitea. Eta hori da egiten den irakurketa. Aitzakiak azkenan 1000 izan daitezke, eta ikusten ari dena da, etengabe trikimaioak asmatzen ari direla, eta esaldi, esaera, hitzetan korapilatu nahi dutela azkenean luzatzeko sufrimendu hori, eta azkenean guk ikusten duguna da, jarrera horretan ez dago beste irakurketa posiblerik, da, mendeku eta gorroto jarrera eta posizio batetikan, eta guk garbi daukaguna da, euskal jendartean hori gaindituta dagoela, 10 urte baino gehiago dira, eta bere jarduna amaitu zuenetik, eta nik uste hemen beste zerbait eskatzen dela, egoerak beste zerbait eskatzen duela, aurrera begiratzeko prest eta aurrera begiratzeko gertu dagoela gizarte hau, eta bai entzutegi nazionalan, bai eta alderdi eskuin edo ultraeskuindarren jarrera badela beti iraganeko konfrontazio horretan mantentzea. Bai, izan ere, Eusko Jaurlaritzaren justizia sailburua ere entzun dugu behin baino gehiagotan esan ez da, salbuespenezko espetxe politika hori ez lukeela inoiz existitu beharko, ez da, lerro horretatik tiraka. Hori da, azkenean salbuespenezko espetxe politika hau mantentzeak ez dauka beste, ezin duki beste irakurketarik, mendekua eta gorrotoa dira beraien oinarrian daukaten zergatia. Orduan, guk garbi daukagu orain arte ere Euskal Herriratzen baitan eraikitako konsensu hori ere badela salbuespenezko legedi hori bertan bera geratzekoa, ez? Orduan, lorpen oso handi bat izango litzake Euskal Herrian egotea preso guztiak, baina denon artean ere lortu behar dugu salbuespenezko neurri guzti horiek bertan bera geratzea, eta horretako lan egin beharko dugu elkarrekin, eremu sozialean, sindikal politikoan, instituzionalean, eta guztietan orain arte egin bezala, horri amaiera emateko, hor ertz ezberdinak daude, 7/2003 legedia hor dago, salbuespenezko legedi bat egoera oso konkretu batean sortzen dena, badago ere bai, naiz eta Europak kontrakoa esan, Espainiak ez du aplikatzen Frantzian betetako zigorren akumulazioa Espainian dauden presoengan, orduan hor badaude
badago nundik lan egin, nundik jo, azkenean salbuespenezko neurriak 11 direlako eta denon artean lortu behar dugulako horrekin amaitzea. Dena den eta entzutegi nazionalean bertan ikusten duzu ez zirrikiturrik badirudielako hemen gradu progresioen inguruko horiek ez direla aho batez hartzen ari orain, erabaki horiek. Bueno, zaila ikusten dugu, garbi daukagu, guk azkenan uste duguna da lege arrunta aplikatuta eta inungo salbuespenezko zerrik gabe entzutela zertan entzutegi nazionalak gai hauek landu beharko. Badaudela epaitegi probintzialak edo horri eusteko, beste kasuetan bezala, beste preso batzuetan bezala, hori alde batetik. Egoera izan da, zirrikituak zaila ikusten da, egia da, egoera zaila dela, baina egia da ere bai, legea eskuan hartuta legeari eutsi behar diotela. Eta hor, zuk esan bezala, iritzi ezberdinak ere egon dira, badaude izandako epaile edo ezberdinak ere irakurketa berdina egiten dutenak, horrek esan nahi du, hor badagoela nondik tira, eta hor badagoela ere bai, landu beharreko jarrera bat eta iritzi bat, denon artean lortu beharko duguna, baina oso zaila dena Madriden ikusita ze egoera zail dagoen. Etxera bidea gertu, aurreko asteburua ere izan zen ekitaldi beterikoa Euskal Herrian, besteak beste Atortzurroke jaialdia, elkartasun jaialdia, azken ez zateko gertu ere bada. Ez dakigu. Egia izateko igual berdina ez izateko momentuan gaude. Nik uste hori dela egoera hau da guztiz aldatzen dugun egoera baten aurrean gaude. Euskal Herrian egotea presoak, esan bezala, 10 urtetako aldarrikapen nagusi bat lortzea ere bada, eta hori balioan jarri bada, eta nik uste horrelako jaialdi, horrelako ekimenak ere aurrera egin beharko dutela, esan bezala, bide luze bat oraindik egiteke daukagulako, etxera bidea gertu leloa esaten dugu, gertu gaudelako horri aurre egiteko, gertu daudelako, gertuago daudelako ere bai, gertuako gaudelako ere gure aldarrikapen batzuk lortzeaz, baina oraindik bide bat daukago egiteko, eta nik uste horrelako ekimen, mobilizazioak eta tamalez, horrelako ekimenak ez direlako sortu betirako. Mantendu behar direla, garrantzitsua delako, esan deten bezala, lortzeko dauden guzti hori egunerokoan egotea, eguneroko jendeak ere bai ez sentitzea edo ez eukitzea hau amaitu denaren sentsazio hori eta hori horrela ez izateko kale mobilizazio, aktibazio eta ekimenak mantendu beharko dira. Baina egunerokotasunean hori badago behintzate Euskal Gizartean, horren irla izan zen aurreko asteburua, Atortzurrok ez gain beste hainbat ekitaldi izan zirelako, Ertzainak egin kontzertua zetarako edo bertso txapelketa nagusia, eta Euskal presoen aldeko aldarriak ere eta salaketak ere presente izan zirelako, ez? Bai, hori da, azkenean garbi daukagu, ikusten da ere bai, jendartea zabalak parte hartzen duen ekimenetan ere presente dagoen gai bat dela. Azkenean, naiz eta guztiok dauzkagun egunerokotasunean 11 arazo, presoen egoera badelako jendarte honek ere bai guztiz gainditzeko egoera bat beharrezkoa ikusten duen pauso bat, ez? Eta hori, denontzako beharrezkoa da, jendarte osoarentzako da beharrezkoa, eta horrelako ekimenetan ere presente egotea oso garrantzitsua da ikusteko ikusgarritasun hori eman eta lanean jarraitu ahal izateko eta erabakiak hartzeko edo erabakiak hartu behar dituztenek erabakiak norabide honetan hartzeko. Ekitaldi gehiago ere urtarrilean, Sama Doinuz arindu jaialdia ere bueltan izango delako, txarriarana zen, Sama arindu beharra oraindik ere badagoelako. Bai, hori da, azkenan Zama esan bezala urrunketaren amaierarekin izugarrizko Zama gainetik kentzea dakar senide eta inguruko entzako, baina oraindik gizarte honek presoen salbuespenezko egoera hau Zama bezala mantentzen jarraitzen du eta denon artean pixkanaka Zama hori kentzen joan beharko gera, esan bezala gradu progresioan ematen ari diren pausoek ere Zama hori pixkanaka ez, Zama motxilari ustutzea dakar, baina oraindik Zama hor dago eta Zama Doinuz arindu ekimen oso polita eta artista ezberdinek ere parte hartzen dutena,
garrantzitsua da egotea, azkenean, horrelako momentutan ere bai jendeak kontziente delako zama hori zer den eta zer eragiten duen egunerokotasunean. Baina lehenik eta behin jomuga, jopuntua urtarrilaren 7ko manifestazio handi hori, manifestazioaz gain zer antolatu duzu, Bai, azkenan hori urtarriak 7 hor gertu daukagu. Azken urtetan egin bezala, goizean Euskalduna jauregian mahai inguru bat egongo da, bertan ere, lehen aipatu beten bizipen ezberdinak dauzkaten, biktima ezberdinak elkarrekin solastuko dira. Ekitaldi hortara ere gonbidatu ezberdinak etorriko dira, bai alderdi politiko, sindikal, zein arlo sozialeko eragiletzako norbanako ezberdinak. Eta, guk goizeko ekitaldi hori bai ikusten dugu, badela bide hortan beste mugarri bat, beste pauso bat, azkeneko urtetan ematen ari direnaren bidetikan, egun berezi horretan, egia da ere bai, denontzako ezaguna den urtarrileko Bilboko mobilizazioaren egunean egiteak ere badauka beste pauso bat izatearen sentsazio edo sentimendu hori. Eta arratsaldean, esan bezala, Bilboko kaleak betetzea dei egin dugu, autonomia kalea betetzera, azkenan garrantzitsua delako 2 urte eta gero, denok urrengo egunean ikusten dugun argazki hori, indar argazki bat izatea, jendearen argazki bat izatea, eta jende horrek helarazten duen mezu bat ikustea, eta mezu hori denon artean eman behar dugu, denak egon behar gara autonomia kalean, eta asmoa bada autonomia kale hori bete, Lakasiatik Zabalbururako ibilbide guzti hori jendez bete, guztion artean mezu bat helarazi eta ondoren manifestazioa egin udaletxera bitarte. Urte amaitzen ari dela, amaitzeko, zer eskatzen diozue 2023-ari? Zalantzari gabe, eskatuko geniokena da, salbuespenezko neurri guzti horiek bertan bera geratzea. Eta horrek barne biltzen duen guztia ematea, eta jendarte guztiantzako eta guztiontzako, etorkizunaren eraikuntza hortan izugarrizko pauso bat izatea. Eta, bere alakoan urrunketarekin amaitzea, badelako hori, 13 preso horiek bere alakoan Euskal Herriratzea, eta ondoren, neurri horiek badakigulako ez dela egun batetik bestera izango, pixkanaka bertan bera geratzea. Hala izaten den Ignacio Jarzabaltzareko bozeramailea, eskerrik asko beste behin, Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei, eskerrik asko. Horrengora arte. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, egunero bezala solasaldiari ekiteko gaurkoan gurean izango ditugu Zuriña Rodriguez eta Miguel Aizpuru, orain arte. Donostiako Bihotzen Urgulen Magalan Santelmo Museoa aurkitzen da eta 2022 honetan 120 urte bete ditu. Santelmo Museoan gaude, hau da Euskal Herriko Museo Zardena. Duela 120 urte jaio zen, 1902an. Donostia talde bati esker, ze donazioen bitartez jaio zen museo hau. Garai hartan erakusketa desberdinak iten zituzten eta batez ere turismoari begira. Eta, momentu baten eskatu zuten giza talde honek eskatu zion udalari egoitza bat eukitzea museo bezala bihurtzeko. Beraz, udalak utzi zituen bi lokal, zentruan, eta hala jaio zen. Dela 1902an. Badu beste hito importante bat museo honek, ze 1922an egoitza ontara etorri zen, Santelmo Museora, hau da Dominiko konbentu bat, 16. mendekoa. Ona etortzean nolabait erantzuten zion garai hartan zeuden museo europear tipikoai, hau da museo bat bilduma oso desberdinez osatua, bat zeuden objektu arkeologikoak, etnografikoak, historikoak, artistikoak eta bat. Hau zen, europear museoen prototipo bat, garai hortako prototipo bat esango genuke, ez? Museo honek izan zuen garai bat eta gerra zibila ostean, batez ere oso garai importantea ze hemen, hau izan zen zientzia elkarte eta arte elkarte desberdinen sedea, egoitza. Hau da, hemen biltzen zian Real Sociedad Vascongada de Amigos del País, Sociedad de Ciencias Arantzadi, Eusko Ikaskuntza eta Asociación Artística de Gipuzkoa. Hirugarren momentu berezia esango genuke dala 2011an, ze, azken urtetan museoa sartzen hasi zen, bai eraikuntza aldetik eta bai kontzeptu aldetik. Hori ere europear museotan gertatu zen. Eta zer egin zuten, danak aldatu eta modelo desberdinetara jo.
Gure kasuan, Santelmok erabakizun Euskal Gizartearen museo, bezala bihurtzea. Honek zer desan nahi du, erakusten da, ze izan den Euskal Gizartearen historia, aurre historiatik aurrera, eta ze ardura edo preokupazio ditun gaur egungo gizarteak gaur eta etorkizunari begira. Ibilbide hortan ikus daiteke iragana ze lotuta dagoen gaurkotasunarekin ere bai. Ze iraganean gertatzen zian gauzak, hau da, balearen arrantza, hitz egiten dugu arrantza modu batez, ekonomia konkretu bati buruz, eta horrekin hitz egin dezakegu gaurko ekonomiari buruz, eta ze gizarremanak eta egon zitezken garai hortan edo garai hontan ere. Ibilbide guztian erreferentzia daude iragana eta gaurkotasunari begira. Eta gero horrekin lotzen dugu ere gure hausnarketak etorkizunari begira. Santelmon ibilbidean ikustenean gai guztiak beti erreflejoa dute ere dinamiketan. Orduan, ikus dezakezu nun hasi zen bizitzen, Euskal Gizartea, ze pentsamendu espiritualak zitun, ze ekonomiatan bizi izan erromatarrak etorri zianean. Santelmoko ibilbidean ezagutu ditezke zeintzuk izan ziren Euskal Gizartearen erronkak garatu alizateko denboraren zehar. Eta ikusten dugu erronka horiek izan ditezkela gaur egun ere dauden erronka asko bezala. Gaur egun hitz egiten badegu klima aldaketari buruz, hor ikusten dugu ferrerietan eta balantzeko nola lantzen zuten paisaia eta nola mozten zituzten zuhaitzak adibidez. Balearen arrantza ikusten badegu, hitz egiten ari gea ekonomia mota batetaz, eta nola aldatu izan dan, eta arrantza nola aldatu dan historian zehar, eta gaur egun ditugun zehar erronkak arrantzarekin, eta ikusten ditugu ere gerra zibilak, bai 19. liberal eta karlisten gerra, eta Frankoren gerra zibilarekin, gauza asko ere alderatu ditzakegu gaur egungo errealitatearekin. Eta, ibilbide azkenean da, Euskal Herriaren momentu kritiko horiek zeintzuk izan ziren aurrera jarraitzeko. Eta ibilbidean ere ikus dezakegu sormen artistikoa, noski. Ere artearen evoluzioa 19. mendetik gaur egun arte, eta azkenean ere gizarte kreatiboa gea ere, eta hemen du bere reflejua. Santelmo esango genuke dela iragana, gaurkotasuna eta etorkizunaren lekua. Eta ikusten dugu bisitariak ara nola ibiltzen diala modu oso naturalez, 16. mendetik pasatzen dira 21. mendera konturatu gabe. Orduan, Santelmoren funtsa hori da, eta bere borondatea hori da. Iragana, gaurkotasuna eta etorkizunak bat egitea, zedana behar dute bere ibilbiderako. Komposizio guzti horrek, nolabait egiten du Santelmoren sinfonia, ez? Begirada oso desberdinak, ibilbide oso desberdinak, baina azkenean dana ikusten dugu dela bat. Azpimarratuko nuke baita ere argazki liburuen bilduma. Hori liburutegian dago eta edo norretorri diteke ikustea. Bilduma hau Gabriela Zendoiaren deposito bat da, eta irekita dago jendeak begiratu alizateko. Oso kuriosoa da, hemen ere berriro ere lotzen dugu artea edo espresio artistikoa gaur egungo errealitateekin, ez? Argazki liburua azken finean hori da. Argazki gintzaren bitartez eta literaturaren bitartez bidai bat kontatzea edo sentimendu bat edo espresio pertsonal bat ere. Santelmoren ezaugarrietako bat da konplexutasuna, bai kolekzio aldetik, bai eraikuntza aldetik, eta diversidadea. Hemen gauza asko kabitzen dira, kolekzioak oso desberdina dira, baina jarduerak ere bai, eta publiko motak ere bai. Baina, batez ere, Gipuzkoa eta Donostiaren museoa da. Hemen danok lekua aurkitzen dute, bai bisita bat eginez, o paseatuz, edo konferentzi bat etortzen, edo erakusketa bat dastatzen.
Eta turismo publikoarentzako oso museo aproposa da, ze askotan bai bisita liburutan idatzita edo bai rezepzioan beraiek zuzenean esan da, kanpoko jendea etortzen denean eta Santelmo ezagutzen duenean askok eta askok esaten dute, orduan ulertzen dut zer den euskal gizarte edo kultura hori. Orduan hemen nolabait ematen dira hemengo lurraldeko referentzia oso ona, ez da? Eta gero, baditugu publiko oso desberdintzu, eskola publikoa hori badago, eta gero talde sozial edo talde inklusiboak esaten dugunak, gero eta gehiago etortzen diana, ze museoak ere, oso aukera desberdinak anitzak ematen ditu modu batera edo bestera ezagutzeko museo bat. Zientzilariekin ere bat gaude, eta bai artistekin ere bai, eta publikoa ere anitza da, eta lehen esan bezala museo oso komplexua eta diversoa danez, gure publikoa ere da oso diversoa. Urtean egiten ditugu gutxi gora bera 280 jarduera eta 8 erakusketa temporal, eta hoien bitartez dinamizatzen ditugu gune hauek. Jarduerak izan ditezke konferentzia edo debateak, gaurkotasuna hor asko lantzen dugu, eta zer erronka dauden etorkizunari begira. Daramago 10 urte kanbio klimatikoari buruz hitz egiten, edo feminismari buruz, edo giza eskubidei buruz, edo migrazioari buruz, eta hor ikusten dugu, eguneroko edo gaurko museo bat dela, eta aportazioak ere egin ditzakegula. Hemen importantena da, jendea etortzen denean museora, nolabait sartzea modu batez eta ateratzea beste moduz, ez? Eta ateratzea igual galdera batzuk eginez bere buruari. Hori da Santelmoren arrakasta. Amaitzeko, Santelmoren leloa zatozu gana da. Santelmo zure museoa da, gure museoa da, zure gunea da, zure lagunekin etortzeko lekua da, edo norbait berri ezagutzeko lekua da, edo zerbait berri ezagutzeko lekua da. Inbitatzen zaitugu Santelmora etortzea, ze Santelmo zuzea. Egunero bezala, solasaldiari ekingo diogu, horretarako gaurkoan gurekin ditugu Zurina Rodríguez, markatu, eguerdion, eta Miguel Aizpurere gurekin, eguerdion. Osakidetzari buruz hitz egiten hasiko gara, oraindik zereztana ematen jarraitzen duelako Donostaldeko Esian piztutako kristi hori, zuzendarien kargugabetzeekin eta dimisioekin, dirudi bideratzen hasia dela kristi hori, zuzendari eta langileek osatutako batzorde bat eratuko dutela, baina xehetasunetara joan horretik gaia oroara aztertzeko, ez? Zer dago honen muginean, Zurina? Bueno, nik uste dut osakidetzaren gaian badakagula ez, bi bide edo bi gatazka irekita, bata da osakidetzak berak zenolako egoeran dagoen, ez? Eta zentzu horretan zer egin dateiken, ikusi dugu zenolako egoeratan dagoen lehen arreta adibidez, eta pairatzen dugu gure egunerokoan, eta zenolako privatizazioak emanen ari diren, hori bada gatazkat, baina nik uste dut Donostiako Osian bizitzen ari garena beste gatazka moduko bat badala, eta hori da osakidentziaren gerentzia eredutaz hitz egiten diguna, alegia nola kudeatu behar da osakidetzak, ez? Eta bertan ikusi dugu, ez, buru batzuk edo departamentuko karguak dituzten horiek, eskari zehatz batzuk egiten dituzela, egiten diotela Gotxone Sagarduiri, ez? Eta, nik uste oso ezberdina dela gatazka, ez? Hemen poterea duten horiek potere gehiago eskatzen ari dira, autonomi gehiago, autonomia erabakiak modu vertikalean hartzeko, eta, ez dugu astu behar, osakidetza zerbitzu publikoa dela, ez? Orduan, vertikalak hartu beharreko erabaki horiek, publikotasunaren kontrako marka horretan ere egonen badira, ez? Orain dela 2 aste, krisi guztia
atera entzan, eta, bueno, zirudien, borroka egongo zala, liskarrak egongo zirala, tentzioak eta mobilizazioak egongo direla, eta, bueno, azken dugunetan ikusi dugu nahiko buen rollo bat dagoela, osasun departamentuarekin eta buru hauekin, Beraz, nire sentsazioa da, gauzak baretu indirela, poterea beure ganatzen segitzen dutelako, Orduan, oso gatazka ezberdinak dira, eta nik uste dut benetan gu begiratu behar diogunari da justuki ze egoeran dagoen Osakidetza, ez bakarrikan langileen egoera, eta horri erreperatu behar diogu, baizik eta ere pazienteen egoerara, listak eta zerrendak hortze daude, zerbitzuak hortze dare, eta batez lehen arreta nola dagoen ere, tamalgarria eta kezkatzeko modukoa da, Bai, egia da krisi partikularra dela, azken finean zuk esan duzun moduan, ardura duenen edo buruzagileen krisi bat da, gatazka bat da. Baina egia da modu baten erlazionatutak dauzela, krisi hau, eta Osakidetzak dituen arazo estrukturalak, ez da. Azkenian Donostialdean proposatu diren aldaketak, doaz zentsu horretan, ez da. Osakidetzan, nahiko krisi estruktural potoloa dago, eta Eusko Jaurlaritzak aldaketa batzuk proposatu ditu, eta azkenian buruzagien arduradunen resistentziarekin topatu da, ez da. Nik esan nuen hemen beste gunean, takto falta bat egon dela, esango nuke instituzioen partez, ez da. Eta, nik uste dut gainera aldaketak beharrezkoak direla, zeo zer egin behar dugu, lehen arretan adibidez oso arazo handia dago, eta Osakidetzan be bai, aldaketa asko proposatu behar dira, baina egia da, nik ikusten dudala, ezinbestekoa dela kontsentsua, elkarrizketa eta dialogoa, profesionalen eta instituzioen artean, eta kasu honetan, lehen momentuan ez genuen ikusi, eta orain badirudi, gatazka hori bideratu dela, elkarrizketa dagoela, batzorde hau eratu dela, eta pizka bat hortik krisi hori bideratu behar dela, baina honek ezin dugu beste aldera begira ere, bakarrik konflikto honetara begira, eta uste dut bai, ezinbestekoa direla, nahiko aldaketa sakonak osasun sisteman, eta egia da gainera gure demografia oso gizarte zaharkituta garela, orduan nik uste dut inbertsioa handitu behar dela osasun sisteman, eta batez ere inbertsio hori efizientea izatea, zen eta egia da, gastu publikoa osasun sisteman oso altua dela, beste autonomiekin alderatuta, baina nik uste dut hor... Horrekotuetan ez da igo, bide batez. Bai, baina beste autonomiekin alderatuta oso altua da, baina egia da, igual, efizientea ez dela, ez da? Osa, ikusi behar dugu nora doan inbertsio hori. Bai, ez, eta nik uste otortze, ikusten degula, bai osasunean, eta nik esango nuke baitare hezkuntzan eredu oso zehatz bat, egia da, zuk aldozula inbertsioa osasunean igo, baina karo inbertsio hori nora bideratzen duzun, hori da nik uste hemen dagoen eztabaida edo muina, ikusi dugu adibidez ambulantzien egoera privatizatu egin dela, abortuak egiteko errekurtzuak ere privatizatuak dira, garbiketa ere privatizatua egon da, berazuk inbertsioa egigo dezakezu, baina ez publikotasunaren alde, baizik eta subkontratazioaren alde, eta hori erakusten digu, gobernuak takan eredua gauza bera gertatzen zaigu hezkuntzarekin, eta batez ere ematen ari diren kontzesio eta konbenioekin, orduan bai egia da, nik uste inbertsioa ego dela, ez asko, esango nuke, pandemia batetik gatoz, eta gogora dezaguna azken bi urteak, bai egon garela beinta berri ez esaten, eta erromantizatzen, eta medikuen eta erizainen paperaz, eta osasunaren paperaz, eta romantiko jarri geha behin baino gehiagotan, eta bain, pandemia eta urrengo urteko lehenengo aurrekontu horietan, ez da, igon izugarrizko igoera osasun departamentuan, orduan nik uste horri begiratu behar diogula, eta horri heldu behar diogula eztabaida politikoan, eta zentzu horretan nik bai uste langileak eta zentzu honetan medikuak paper bat dakatela, baina hortze ere nik uste dut klabea dela sindikatuak, eta sindikatuak direla ere subjektu kolektiboa justu borroka hori egiteko, da hau Donostiako osiko krisi honetan ikusi duguna da jerarkia medikoa eta lidergo medikoa bakarra, eta ez ditugu ikusi sindikatuak ez beste
soziosanitarioan dauden estamentuen eztabaida eta hori niretzako ere oso esaguratzua da, ez? Digarria da, ez? Sindikatuak guztiz desagertutak egon dira krisi honetan, eta nire gustatuko litzaidak edo bai entzutea, langileen, ez? Oinarriko langileen iritzia, ez? Azkenean, lehen esan dudan moduan, hori, arduradunen krisi bat da, ez? Orduan, nik ez dakit, azkenean bebai, potere dinamika hor dauz, ez da? Eta, ikusi beharko dugu, ez? Baina egia da, sindikatuen papera aztertu behar dela, eta nik esango nuke bebai, elkarrizketa horretan instituzioen eta profesionalen artean sindikatuek paper bat jokatu behar dutela, eta eratuko diren batzordeetan egon behar dira presente. De hecho, mediko hauek, hasieratik galdetu, kasetario galdetu genian, ez? Greba bada zuek dakazuten posibilidadeak, eta hasieratik esan zuten, ez, greba ezin da egin, eta jakin badakigu edozein borroketan greba badela herramienta edo mobilizazio edo presio lana ez bat, eta hori ere nik uste dut erakusten digula gatazkaren nondik norakoak, baina hala ere nik uste dut importantiana da eztabaidatzea zenolako osasun eredua nahi dugunez, justuki demografikoki zahartzen ari garelako, eta pandemia osteko garai batetik gatorrelako, eta orduan ere osasunean inzidentzia handiak egongo direlako eta ikusiko ditugulako, ikusiko dugu ez nik bai uste dut zentzu honetan Euskal Herria ez dela oasis bat Espainiarekin konparatuta, eta iruditegi hori ere apurtu behar degula, ez batzutan badirudigu hemen hobeto gaudela, eta ikusi dugu, ez, nola medikura deitzen diogun eta imposiblea da medikurekin zita bat eskuratzea, eta eskuratzen dugunean topatzen dugun medikua nekatuta dago, etxituta, eta ezin du orduan ardura ez jokatu beharko genukela esango nuke. Karo, eta hori da, kezkagarria, ez, zerrendan, inbertsioaren zerrendan osasun publikoan goian gaude, baina, klaro, gero, sistemaren funtzionamenduan edo orain ez gaudean hain goian, ez da, orduan... Seguru pribatuak izugarri igo dira Euskal Herrian, nik esango nuke, ez ditut datuak hemen, baina esango nuke, beste egunaren begiratu nintun, eta erkidegoak hartzen baituzu, EAE, bada, Espainia mailan, seguru pribatuak gehien igo duen lekuren bat, ez? Eta hori oso saguratua da, ez? Bakarrikan zenolako eredua dugun edo bultzatzen ari garan instituziotik, baizik eta gizarte oro har nola ulertzen duen osasuna, ez? Ulertzen du osasuna dela ordaindu beharreko hori modu pribatuan naiz eta jadanik ordaintzen dugun, ez? Orduan, pobreziaren bretza hori ere ikusten ari gara, eta orduan ailegatu gaitezke momentu bateran, eta oso kezkatzekoa da, zeinetan pobreak osasun eskubidea ezin dute eskuratu, eta aberatzak, bai, orduan, osasuna izango da, klaseari begiratzen diogun eskubideat, eta oso larria da. Egoera guzti honen aurrean, urtean zehar ikusi ditugun mobilizazio bezalakoak egiten ari dira egunotan osasun langileek sindikatuekin batera, ambulategien atarietan eta iragarri dute Gabonen ostean segurazki beste mobilizazio batzuei ere dei egingo dutela. Aurrekontuak aipatu dituzue, gai honetan zeharkatzen dituztenak, bihar onartuko direnak Euskal Autonomia Erkidegoa, baina gaurkoan Eusko Legebiltzarrean beste lege egitasmo bat onartuko da, diru-sarrerak bermatzeko errentaren erreforma hain zuzen ere, Elkarrekin Podemos eta EAJaren arteko babesarekin eta egindako lanari esker eta Euskal Herria Bilduren abstentzio aktiboarekin, beraiek dioten besaraz zuen, ustez, zer ekarriko du erreforma honek, nahikoa izango da, batzuek ere aukera galdutzat ere ematen dutelako gertatutako. Nahikoa ez da inoiz, ez da. Nik uste dut, azkenean, oinarrizko errenta bat duina eta bizitzeko beharrak asetzen dituena lortzen dugun arte, ez da nahikoa izango. Baina egia da aurrera pausua dela, ez? Eta, pizka bat, hobekuntzak sartu direla lege honetan, bertsioa bermatu dela, eta azkenean, eskubideak zabaltzea da, eta hori beti positiboa da, ez? Baina, edozein modutan ezin gara, konformismo horretan gelditu, ez? Eta, ambizioa beharrezkoa da, eta, nik uste dute zorionekoak garela, zen eta Euskal Autonomia Erkidegoan, badugu sistema hau, errenta sistema hau, eta
eta oso ondo dago, ez? Nik pentsatzen du, beste autonomietan ez dagoela hau, eta, bueno, jendeak, ezagit, behar gehiago izan aldituela, ez? Pobrezia egoera batean. Baina, ala ere, bueno, nik uste hau hobetu behar dela gutxika, eta, hori, ezin gara horretan gelditu, ez? Eta esan, ze ondo, ze renta daukagu, eta oso ondo dana, eta hemen inorez da, goze zilko, bai, baina hau ez da nahikoa, ez da. Reforma hau onartu eta tartea egongo da hemendik aurrera ura hobetzeko, Zorina? Bueno, hori ikusi behar dugu, ez? Konpromiso politikoa egon behar da, justuki hori aurrea egiteko. Gogoratu behar dugu, nik uste importantia dela, errenta hau PSeren negoziadoa dela Eusko Jaurlaritzan barnean, mendiarena. Eta egia da, eta nipat nator Miguelekin, EAen horrelako lanabesa edukitzea positiboa dela, ez eta pobreziari aurre egiteko ezinbestekoa, baina ez begiratzen badugu lege honen letra txikiei, nik uste nahiko utzune oso esaguratzuak topatu itzazkegula, ez? Batetik titular oso potente badago, eta oso politia dana, eta gozoa dana, eta hori da, orain artez, horrelako errenta jasotzeko 23 urte euki behar zenitun, eta orain 18. Hori ikusita, dirudi positiboa dela, eta egia da, izan beharra dago, positiboa badala, baina letra txikiari erreparatzen badiogu ikusten dugu ez 18 urte horietan zu demostratu behar dezula, urte badaramazula, behintzat etxetik kanpo, alegia emantzipatuta, eta nik uste hau biziki zaila dela, ez da, 18 urte izanen ditugu, eta ez dela posible, eta gainera aldi berean lana bilatzen egon behar zara, alegia lanbiden inskribatuta, ez zintzea egon ikasten, ez zintzea egon beste mundu ordun. Seguramente gertatuko zaiguna da, 18 urtetik 23 bitarte horretan, imposible egingo zaiela gaztei demostratzea bi aukera hauek, orduan ez dute kobratuko. Beraz, leku berdinean gertzen gara. Hori da nik uste dagoen utzunerik handiena, ez? Baina gero badaude, niretzako oso klabeak diren beste bi utzunek, eta horiei egin behar zaio referentzia edo horiek hobetu egin behar dira, eta da, kale egoeran dagoen jendea ez du izango aukera RGIa kobratzeko, errolda, seguramente, eukiko ez dutelako. Beraz, benetan pobrezi gordinean dauden komunidade hori ez du kapazidadea izango horrelako diru laguntza bat eskuratzeko. Eta gero hemen dago beste gauza bat oso teknikoa dela, baina biziki importantia dana, eta da kuantiak erabakitzeko, alegia zenbat kobratuko duzun erabakitzeko, hartu den indizea da Espainiako pobreziaren indizea. Eta ez Euskal Herrikoa. Eta hori zer egiten du? Oso modu simplean, 100 euro gutxiago kobratuko duzu seguramente renta honengatik, ez? Beaz, hobetu daiteke, eta nik uste asko hobetu daitekela, eta dauden utzune horiek oso importanteak dira, ez? Uste dut, hemen eztabaida asko handi bat egin behar dela, eta da zertako eta zenolako diru laguntzak eman behar dizkiogu jendeari aurre egiteko. Ni badaukat sentsazioa aporafobia handia dagoela oro argizartean, eta orain emango dizut ja hitza Miguel Penesko asko hitz egiten, asko hitz egiten ari naiz, ez? Badaukat sentsazioa gizartean badagoela diskurtso oso sakon bat esaten duena, ez? Diru laguntza hauek jasotzen duen jendea, ez dakit, ez? Demostratu behar du merezi duela, ez? Eta ez niretzako interesgarriagoa da beste diskurtso bat, eta da nola bermatzen dugu bizitza, nola lortzen dugu pobreziaren strukturalizazio hori kentzia, ez? Bai, argi dago, ez, estigmatizazio bat dagoela, ez, eta badirudi, RGIa kobratzen dutenak, txoio bat dela, edota, hori, eta, batzuk fraude iruzurra egiten dutela, baina hori ez da horrela, nik uste dute inork ez duela nahi, benetan errenta hori kobratzea, jendeak nahi duena lan egitea, eta, bizi baldintza duinak eukitzea, ez da, orduan bai, hori egia da, ez da, ezin dugu hau ikusi, ez dakit, txoio bat edo pari bat bezala, ez da, eta gero bai, zuk esan duzun ari da, egia da, erroldaren rekizito hori beti, nahiko tristea iruditu zaidala, ez, azkenean, benetan beharrak dituen jendea, igual ez dauka alkilerren bat, edo eta erroldare, eta igual hori, kalean bizi dira, ez da. Eta gero bai, kontuan hartu behar dugu, bizitzaren garestitzea, ez da. Eta, egia da, kuantiak igo direla,
baina nire ustez oraindik bai, basuak ez, dira, hori inflazioa kontuan hartu behar dugu, presioen igoera, elikagaien igoera, ez da. Orduan hori bai, zeo zer egin behar da ez, bermatzeko, garesti itxarekin batera, kuantia horiek igotzea, ez da. Bai, eta gero, bi hauipu nik uste importanteak direnak ere, eta da, justo Miguelek komentatu duena estigmarena, eta nik uste heldu behar diogula, eta aurrera egin behar diogula, leheno lagun batek ezaten zian, ez? Zuk ez dezu lotxa sentitzen medikura juten zarenean, baina bai sentitzen dezu lotxa gizart zerbitzutara juten zarenean, naiz eta biak zerbitzu publikoak izan, ez? Normalean, lotza ematen digulako, beldurra ematen digulako, estigma ematen digulako, ordu nik uste horrekin ere lanketa bat egin behar dela. Eta gero, bakarrikan datu zehatz bat, erregia kobratzen duten pertsonak batez ere emakumeak dira. Beraz, honekin ikusten duguna da, pobrezia, generoa duela, klasea duela, eta horri egin behar diogu ere aurrez, kalean dauen emakumeak indarkeria gehiago pairatzen dute, estigma gehiago pairatzen dute, eta orduan behar ditugu ere politika publiko generizatuak zentzu. Eta gero beste apunte bat bai, adibidez bere situazioa erregulatuta edo erresiditzeko baimena ez dutenek, bebai ez dute, ezin dute eskuratu hau. Eta hori bebai, jende hori behar asko ditu eta hori bai aztertu behar da. Azkenean zeintzuk dira ahulenak gizarte honetan, erresidentzia baimena ez dutenek adibidez, ez da? Bai, binera berriro ikusten dugu ez, horrelako laguntzak jasotzerako orduan ez, dagoen burokrazia laberinto horretan nola galtzen den hainbat eta hainbat jendea, ez da ez hori bakarrik ez, baldintzak ezartzerako orduan nola usten den gizartearen parte handi bat kanpo, esaterako etxe bizitza zarbidea izateko ez edo alokairurentzako laguntzetan ere horrelakoak ere ikusi ditugulako. Kontrakotasunak kontrakotasunen gaurkoan segurazki aurrera egingo du diru-sarrerak bermatzeko errentaren erreforma bat ikusiko dugu hemendik aurrera ura ere hobetzen jarraitzeko tartea ere badagoen. Eta Madrilera begira ere jarriko gara gaurkoan, badakizue azken egunotan Auzitegi Konstituzionalaren bueltakoak enpainatu dutela egunerakotasun politiko hori, baina, klaro, lege egintzaldia ez, baina urtea amaitzen ari da, eta hainbat lege oraindik onartzeko dira, 8 lege proiektu onartzeko ditu gaurkoan Espainiako gobernuak, eta horien artean trans legea, bingoz, zurine. Bada garaia, ez, nik aitortu behar dut emozionatzen ezela, eta gertutik bizi izan dudan legea dau, bide batez pasaren astean ere abortuaren lege berria aprobatu nintzen, beraz berritasun aldetik nik uste dut oso lege importanteak baditugula mahai gainean, ez. Translegea astortzen dagunean nik uste dute bi kontuetan edo bi ingurutan jarri behar degula arreta, eta bata da kalean zer gertatu da lege honekin, eta bestea da lege honetan zer dakar, ez? Egia da lege hau kalean edo gizartean polarizazio handia sortu duela, mugimendu feministaren parte bat legearen kontra agertu indalako, emakume transen kontra agertu delako, eta emakume transen errealidadea aukatu delako, eta nik uste dut hau oso arriskutsua dela, transfobia handiko diskurtsoa delako, eta nik uste dut esan beharra dagoela, ez? Emakume transak emakumeak direla, eta eskubideak merezi dituzela edo zein bezala ze, beraz, nik uste dut oso modu satarrean jolastu duela mugimendu feministaren parte bat, baina aldi berean ere PSOEk oso jarrera oldarkorra izan du honekin, ez? Eta saiatu da lege guztia kondizionatzen, ez? Eta edukiaz aparte nik uste dut hemen berdintasun ministerioa bat dala, bertan Irene Montero da ministra, eta Irene Monterok dauka legitimidade osoa aurrera egiteko eta lideratzeko. Gero maioriak edo minoriak izan lortu behar ditu aurrera ateatzeko legea, baina nik beldurrez bizizan dute PSOEren jarrera, eta nola saiatu da batez ere Calvo ministrak kondizionatzen dana, ez? Eta hori zenolako eragina du izan du gizartean, transfobiaren diskurtsoa gora egin du. Baina, zorionez, gaur badaukagu legea, orain aztertu dezakegu zeintzuk dira lege honetan ekartzen dituen ez aurrerapenak eta zer geratu dan kanpoan, baina nik uste oso egun berezia izan zala, eta nik atzo lagun trans askorekin egon nintzen isketan, eta ez nik uste emozionatu ginela, ez?
transpertsona nik uste eta astu izan ditu historikoki eta merezi duten legea badala, ez? Sakonduko dugu lege honetan, baina lehenik eta behin entzungo dugu baita ere Irene Montero berdintasun ministraren hitzak. Y déjenme recordar algo obvio, pero que debe quedar registrado en el diario de sesiones. Las mujeres trans son mujeres. No hemos podido evitar que en el proceso de tramitación de esta ley la transfobia se hiciese hueco en el debate público y somos muy conscientes del dolor y el daño que eso ha causado a muchas personas trans y a muchas personas LGTBI. Os pido perdón también por la transfobia que hoy mismo habéis tenido que soportar desde esta tribuna de vuestra casa, que es el Congreso de los Diputados. Pero, hoy la mayoría feminista de esta Cámara responde a la transfobia, al odio y a la LGTBI-fobia con más derechos. Hortxe, argi eta garbi, Irene Monteroren. Bai, beti bezala, bai. Eta, hasteko erreflexio orokor bat, ez? Berriro ikusten dugu, nola hori urtea bukatzen den, kongresuaren, EPA, ez, legislatzeko bukatzen dela, eta beti presaka, ez da? Sentsazio hori daukat nik gobernu honekin, ez? Beti presaka, eta denbora auki dute lege hau onartzeko soberan. Baina, zuk esan duzun hildora zurine ez dagoen borondaterik, ez da? PSOEren aldetik eta egin duten boikota, barne boikota gobernuan. Ezen dira podere judiziala bezalazte. Bai, hori da, bai, antzeko parecido. Eta egondan, boikot hori oso jokaldi itxusia izan da, PSOEren partetik edo gutxienez PSOEren, sektore edo zati baten partetik, ez da? Carmen Calvo ex-ministrak lideratuta. Eta, zorionez, azkenian akordia egonda eta, berdintasun ministeraren ikuspegia gailendu da eta, gaur ikusten dugu, nola onartuko den lege hau, oso pausu, horrela pausu interesgarria, ez da? Eta, adibidez, ikusi dugu, nola PSOEk zuen exigentzia hori, epaile batek erabakitzeko adingabetuak generoz aldatu aldiren, azkenean desagertu dela lege honetatik. 12 urtetik bekoak ez. Egia da, baina nerabeen kasuan bai. Orduan, azkenean badirudi, onartuko den lege proiektua oso aurrerakoia izango dela eta uste dut pozik egon behar garela gaur. Aurrera pausoak ekarriko dituen legea dudarik gabe, hainbat eta hainbat puntu daude, ez dakite zintzuk nabarmenduko zenituzke zurine? Nik uste dut importanteena dela identitate bera desjudizializatzen dela, orain arte erakutsi behar zan, transpertsona bat izaten bazinean, eta aldaketak egin nahi behar zenitun zure baimenetan edo zureko momentotan behartzen un epai baten baimena hori kentzen da, orain prozesu administratibo bat bada, eta nik uste dut hori badela aitortza da. Nik uste dut hori dela garrantzitsuena, gero nerabeen kasuetan hau ere sartzen da. Gauza asko ere kanpoan geratzen dira, lehenengo proiektu hori oso ambiziozoa zan, aurkeztu zen lehenengo ziriborro hori, eta lehenengo ziriborro hortatik zer geratzen da kanpoan, hemen ez da legislatzen ez bitarren egoera, ez da ere intersexualen egoera legislatzen, eta pertsona migranteen eskubideak ere ez dira bermatzen. Nik esango nuke horiek direla dauden hiru utxune nagusiak, ez? Egia da, eta hemen badago gurera ekartzeko horretan erronka bat, eta da, kanpoan geratu direla, ez? 12 urteko adin txikikoen regulazioa, hori azkenean judizialki ere egin behar da, naiz eta jadanik 2019an badauden ebaspen judizial batzuk, uste dut Galizian eta Valentzian esaten dutenak nerabe hauek ez dutela prozesu judizial bat behar, baina hain Euskal Herrira etorrita, EA etorrita, translegea daukegu orain eztabaidan Eusko Legebiltzarrean, ez? Eta, konpetentziak daude ere Euskal Herrian zentzu honetan, ez?
Espainiak dituen gabezi hoiek kudeatzeko, ez? Orduan, Leno Miguelek esaten zuen, ez? Falta inda Espainian konpromiso politikoa, borondate politikoa, ikusiko dugu, ze puntura arte ere Euskadin borondate politiko hori dagoen, eta Euskadin dakagun legea edo sortuko dugun lege berri hori, altura de mira handiago bat duen edo ez? Nik uste dut hori oso importantia dela, orain emendakinen prozesuan dago, baina lege hori bidean daukagu, ez? Bai, eta ezin dugu ahaztu, nik uste dut hemen gakoa dela, guztiz baztertuta eta aztuta egondan kolektibo bat izan dela, ezta? Eta ikusiz adibidez, langabezi datuak transkolektiboan izugarriak dira, pasada bada, ezta? Eta orduan nik uste dut, lehen pausu bat dela, kolektibo honen eskubideak aitortzeko eta saiatzen bere bizi baldintzak edo hobetzeko, baina, esan dudan moduan, lehen pausu bat da, eta hau beti jarraitu behar duen borroka bat da, zeren eta oraindik ere, eta lege honekin ere, oso baldintzak azkarrak sufritzen dituen kolektibo bat da, transkolektiboa. Eta nik uste ere hortze, eta bat nator zurekin, daudela ere aitortu edo eskertu behar diogun bi kolektibo edo bi pertsona motei egin duten lana, eta bata da hori kolektibo berari, nik uste izugarrizko pazientziaz hartu dutela borroka osoa, hortze egon direla hasieratik bai kaletan, zein instituzioekin dialogatzen eta harreman izaten guztiz transfoboa den ingurune batean, eta ez dute inola ere ez ditu, eta nik uste dut eskertu behar diogula. Adibide bat direlako, ez bakarrikan trans borrokan baizik eta oroan artikulazio politikoaren borrokan, eta gero nik ere uste dut eskertu behar zaiela PSOEn egon diren hainbat ahots kritikoei, harin ez pentsartzen Carla Antonellin edo Espainian edo Rafaela Romero Euskal Herrian, eurek hasieratik, naiz eta PSOEkoak izan oso argi izan dute lege hau aurrera egin behar dela, eta nik uste dut hori valentia handiko postura izan direla, zure alderdiaren kontra egin duzu, giza eskubideen alde egin dezulako aposto. Orduan nik uste dut eskertzeko ere badela momentua eure, eta nik badakitzen eurekin harreman pertsona dauket beharrakit atzo emozionatuta zeudela biak, ez? Eta ziurazko hainbat pertsona ere gaur onartuko den lege honekin. Gaiz aldatuko dugu, eta bidaiatzen hasiko gara gaur, Maialen Lopez eta Iñaki Goikoetxearen eskutik, beraiek bidaiei bat hasi zutelako irailean, proiektu bat, hemen gaude proiektua hain zuzen ere, 12.000 kilometrotik gehiago gora egin dituzte dagoeneko, Hego Ameriketatik, autoz, beraiek kontatuko digote. Kaixo, Maialen eta kaixo Iñaki zen moduz? Kaixo, egunon. Ez dakit entzun den. Lehenengo galdera... Orain bai. Bai, bikote. Non zaudete orain? Orain Montevideon gaude, Uruguain. Duela 2 egun iritsi ginen, Buenos Airesetik. Eta hemen gure azken eguna da, eta orain Uruguaiko beste lekuak bizitatuko ditugu. Zein helburu daukazue proiektu honekin? Gure asmoa da, hau deitzen dugu zeharkaldi edo road trip kultural bat egiten ari garela Hego Amerikan, eta pasatzen ari gara euskara eta euskal kulturarekin eta Euskal Herriarekin lotura duten lekuetatik, eta gure asmoa da, sare sozialetarako pentsatuta dauden bideo motzen bitartez, hemen ikusten duguna eta sentitzen duguna, kontatzen joatea, batez ere Euskal Herrian hemengo errealitatearen berri emateko, eta, incluso Euskal Diasporaren barnean ere bai, beraien artean, hobeto ezagutzeko aukera ematea. Zer aurkitzen ari zarete orain arte? Pixka denetarek egia esan. Batez ere Euskal kultura eta Euskara asko zaintzen bituzte hemen, eta, esfortzu handia egiten dute hain urruti, Euskal Herritik hain urruti egotean, hori borrokatu behar dutelako egunero hori aurrera eramateko, dantza asko ere ikusi dugu. Eta gero ere bai, historio bitxi asko topatzen ari gara, emigrazioa hemen eman zelako, familiak iritsi zirelako, eta gero ere gauza kuriosoak ikusten ari gara. Orduan, egia esan orain arte, oso pozik gaude, ikusten ari gara, leku politika ikusten ari garelako, eta gero ere, jendea gurekin ere,
oso harreman politak sortzen ari direlako eta oso ondo tratatuak sentitzen garelako hemendikan. Eta aipatu duzuenez, jasotzen ari zareten guzti hori bideo bitartez, sare sozialetan konpartitzen ari zarete. Zergatik sare sozialen bitartez eta ez beste euskarri batean? Uste dugulako orain arte liburu asko daudela eta bibliografia, baina falta dela olako materiala. Ez daudela sare sozialetan olako bideoak, are gutxiago euskeraz, eta horregatik gaur egun komunikatzen den era olakoa delako. Orduan, YouTubeen ez gaude oraindik, baina gero igual pentsatu dugu bueltan zerbait egin dezakegula. Eta uste dugulako sare sozialetan ez daudela horrelako materialak eta gaur egun horrela komunikatzen garela. Orain arte zenbat herrialdetan izan zarete dagoeneko? Hasieran ja Argentinan eta Txilen, batez ere Argentinan hain handia denez eta Euskal Etxe asko daudenez ahalik eta gehien bisetetan egin dituelako, eta orain Uruguain gaude, hemendikan aste bete 10 egun egongo gara, gero Brasilgo zati txiki batean ere ibiliko gara, eta gero Paraguai, Bolivia, Peru, Ecuador eta Kolombia, hori da gure bidaiaren asmoa, eta nahiko genuke hurrengo urteko apirilean Cartagena zen bukatzea, eta 6-7 hilabetetako bidea egingo genuke guztira. Eta momentuz izan dituzuen hartu emanekin zera esango zenuke, nola ikusten gaituzte euskaldunok diasporatik? Oso informatuta daude, han gertatzen dena momentuan dakite, eta denek nahi dute Euskal Herrira joan, asko ja joan dira behin baino gehiagotan, baina joan ez direnek ara joan nahi dute, eta bestalde guk ere hemen beraien bizipenak ere ezagutu ditugu, beraiek oso sakon sentitute euskera, kultura eta dantza, eta orduan harreman horiek ere politak dira geroan bildu gaitezkelako edo berriro bisitan etorri gaitezkelako. Ikusi duzue beraz indartuta dagoela euskal kultura eta euskara Hego Ameriketan ere? Batez ere Argentinan indarra handia dauka, eta lehen esan duguna. Azkenean, gaur egun euskal etxetan ibiltzen den jendea, 4. edo 5. belaunaldiko jendea da, hori, etorri ziren euskaldunak 19. mendean etorri zirelako edo gerra zibilaren inguruan, eta hori, 15 urte pasata gero, oraindikan dantza, musika, hizkuntza, hain barnean sentitzea, eta egiten dituzten bileretan eta jardueretan parte hartzea hain handi izatea, egia esan, arreta handi ematen dugu, eta inkluso guri ere hausnartzeko momentua edo unia ematen dugu, han Euskal Herrian kultura eta hizkuntza oso eskura izan da, batzutan hori ez dugulako baloratzen, eta gero hemen ikusten dugu, hain urte dagoen jendeak, egunero borrokatu behar duelako hori eskura izateko eta hori lortzeko, eta hori ere gure ikuspuntuak handitzen ditu, eta espero dugu ara joten garenean bueltan, hori ere ingurukoengan transmititu ahal izatea. Maialen eta Iñaki, eskerrik asko, gaurkoan gurean izateagatik eta hausnarketa guzti hauek partekatzeagatik, eta segi bidaiaz gozatzen, gertutik jarraituko dugu, hemen gaude proiektua gu ere, eskerrik asko. Eskerrik asko, gero arte. Bueno, zer iruditzen zaizue, horrelako proiektuak ezagutzen zenuten hemen gaude proiektuarena? Ez, baina enbidia ematen dira. Kriston enbidia. Bai, proiektu oso polita, ez bidai bat, Hego Amerika ia guztiatik, ez da, eta Euskaldunen urratsen bila, eta nire ustez beti oso interesgarria ez, bide horretan ikertzea, ez da, gure sustraiak ikustea, eta ikastea gure kulturari buruz, diasporari buruz, eta egon zan migrazioari buruz, ez da, Latinoamerikara. Nik ere enbidiazko behiatzen diote honi, dirua kostatuko du, horrelako bidea. Bai, garezti izan behar da, pentsatu. Imaginatzen dut edo finantziatuta izango dela, edo erentziaren bat erozitzaiela, porque si no, igual loteria tokatu zaien. Loteria tokatu zaien pasaren urten edo, porque horrelako bidea bat egite da, imaginatzen dut, ez dela merkea izango ala ere, nik horrelakoak ikusten dituenan, pentsatzen nuen, gu junginen, bere garaian, eta
historiazko, ez diazpoaren historiazko pobreziaren historiak eta migrazioen historiak dira. Eta guain, Euskal Herrira datozte asko, eta zenolako jarrera aldakorrak izan ditugu, nolatan gujun ginen momentu hoietan, ondo hartuak izan ginen askotan, eta nolatan ona etortzen diren asko gaizki begiratzen ditugu, eta nik uste ere erreflexio hori egiteko lagungarria izan daitezkela horrelako proiektua, ikusterazteko gu migratu dugula, eta migrazioa ere eskubide bat dela. Hala ere, eta positibo jartzearen, nik momentu enten Montevideora jungo nintzake, dudari gabe, lasai asko jun behar gai urok. Jarda gure, azken egunea, bagoaz danak elkarrekin. Beno, pizkat zero jarriko gara, urtarrilera begira ere jarrita, badakizue urtero egiten den Euskal presoen aldeko manifestazio handia bueltatuko dela urten, pandemiaren etenaren ostean, urtarrilaren 7an Bilboko kaleak betetzeko deia egin duelako sarek. Euskal preso guztiak etxerak hartzeko! Batxera, bidea gertu lelopean ditu dute manifestaziora, hain zuzen ere 13 euskal preso gelditzen direlako oraindik sakabanatuta. Bai, eta justo hori datu positiboa da, ze badirudi, dispertsiaren amaiera oso gertu dagoela, eta gobernuenek, Espainiako gobernuenek, behingoz pausu batzuk emon ditu espetxe politikan, eta aldaketa batzuk ikusi ditugu azken urteetan, gero bebai oso garrantzitsu izan da, espetxe transferentzia, eta orain egiten den kudeaketa autonomikoa, hala ere, badauz oraindik ere, erronkak eta behar diren aldaketak, eta, egia esan, behar dena da, legeak betetzea, ze, azkenian, Espainiar estatuko legeak, nahiko, modu batean, gero errealitatean aplikatu den politika, espetxe politika, baino aurrerakoiak dira, orduan nik uste dut, azteko, Espainiar estatuko lege propioa bete behar da, Ze, urteetan zehar ez da bete, eta guztiz inkumplitu egin da. Eta gero, etorkizuna begira, nik uste dut bilatu behar dela, espetxe politika, humanitarioagoa, eta nola, baldintzak bete, eta, ikusten da askotan ez, realitatean zigor bezala, baina hori bihurtu beste motatako politiketan eta berriro gizartean sartzeko espetxean dagoen jendea, baina justo Euskal presoen kolektibo honekin egin diren urraketak izugarrizkoak izan dira, danok ezagutzen ditugu. Eta, zorionez, badirudi, espetxe politika nolabait ilegal hori bukatzen doala gutxika. Horrela pausoak eman direlako bai salbuespenezko espetxe politikaren alor horretan, dispertsioaren alor horretan, baina beste hainbat kontu oraindik gelditzen direlako eta behin eta berriro aipatzen dutenez Auzitegi Nazionalarekin egiten dutela topo, gradu progresioekin esatera baterako gertatzen ari dena, eta barre luze bat dena den aipatzekoa 2 urteren ostean, kalera masiboki ateratzeko dei hori, autonomia kalea hori betetzeko dei hori. Bai, eta da, urteko zita. Nik uste urtero ikusten dugun irudia dela, autonomi kalea hori jendez beteta. Euskal Gizarteak erakusten du, legedi edo salbuespen egoeraren
hauen kontra badagoela, baina nik uste ere oso emozionala den manifestazioa dela urtarriakoa, Gabonatik oso hartu, eta bakigu Gabonak badirela, naiz eta guk Gabonen kontra egon, Miguel. Guzti xatop eta Gabonaren kontrako apologia egitekoak garagu, baina ala ere oso momentu emozionalak dira normalean familia norbait zaltatzen denean. Ordu nik uste horrelako manifestazioa ere badela holan txute moduko batez zenide lagun eta familientzako. Hori aparte egia da, eta Migueleko oso ondo azaltzen zuen oraindikan salbuespen egoera bat badagoela, bai ez bakarrikan espetzere kontua, baizik eta zehazki legearen implementazioarekin, eta gogoratu behar dugu, eta orain dela, 10 urte bere jardun armatua iragarri. 11 urte pasa ira, nik uste dispertzioa ez dela inoiz ondo egon, salbuespen neurri bat izan da, baina oso zaila da ulertzea bake momentu batean, bake egoera batean, nola mantentzen den gatazka bateko momentuan sortu den dinamika edo sortu den salbuespen politika. Edozein munduko gatazka bat hartzen badezu, edo norrek esango dizu ez bake prozesuan egin behar den lehenengo gauza da, salbuespen egora horretan sortu diren salbuespen politika, hautzi, kendu ez, eta honetan ez dugu ikusi. Ordu nik uste dut urgentziazkoa badala, eta egia da gero Migueleko oso ondo azaldu dela, hortze dagoela hemen beste erronka bat, eta beste eztabaida mardul eta potolo bat, eta da zenolako espetze eredua nahi dugun, eta hau ez dugu bakarrekan euskal presoen kontuekin ikusi, azken boladan ikusi dugu bai legearekin, ze puntura arte badago diskurtso sozial bat, eta niri hau asko keskatzen zait, pena handien aldeko diskurtso sozial, guztiz punitibista dana, bat dagoena esaten duna, edor horrek, berdin zait bortzatzaile bat, berdin zait norrek, zerbait egiten badu espetzean pudritu behar dela, espetzean hil behar dela, eta nik uste dut hori bengantzazko diskurtsoa dela, punitibismoaren aldeko diskurtsoa dela, eta hemen nik uste dut lasaitasunez eta burutik, eta ez bihotzetik, eta ez tripetik, pentsatu behar degula zenolako espetzere dua nahi dugun, eta zenolako gizarteratze prozesua nahi dugu espetze barruan dagoen presoentzako. Ez giza eskubideak bermatuak egon behar direlako, eta dispertzioa ez ditu giza eskubideak bermatzen, baina penaltuak ere ez ditu, eta ikusten ditugu adibidez penaltuak duen jendea izugarrizko osasun mentaleko arazoak dituela, arazo fisiko eta amerikoak, sozialki arazoak ditu, eta honen inguruan ikusten dut lasaitasunez hitz egin behar dugula, eta duintasunez tratatu behar dugula gaia, ez? Bai, eta justoetako presoen kolektiboan ikusi dugu punitibismo hori oso modu radikal batean, ez da? Egon dira kasuak, 30, 40 urte, parot legea, eta horrelakoak, ez da? Eta oraindik ere, badauz, preso asko, igual 20 urte gehiago egon direla kartzelan, ez da? Eta, gero bebaizuk ondo esan duzu moduan leire, audientzia nazionalaren jarrera bebai aztertu behar da. Azkenean, progresio graduak oztopatzen dira, beti trabajartzen, hori baimenak eta horrelakoak, debekatzen, ez da? Eta bakarrik kolektibo honekin, ez da? Orduan bebai, egia da, gobernuen aldetik, Espainiako gobernuen eta orain Eusko Jaurlaritzaren aldetik pausu oso interesgarriak eman direla, baina tribunalek oraindik ere oztopo asko jartzen dituzte eta jurista askok salatu dute azken urteetan. Adibidez, sarek bebai antolatutako maietan edo oso eztabaida interesgarriak egon dira eta estatuko jurista askok salatu dute nola hori audientzia nazionalak oraindik ere mendeku politika horrekin jarraitzen duela, ezta? Denek gizartean bai ikusi da evoluzio bate gai honetan, ez azken urteetan euskal gizartean mintzat euskal presoen eskubideen bermea horixe innegablea da gaur egun Euskal Herrian inork iaia zalantzan jartzen ez duena, ez da? Oraindik ez, Alderdi Popularreko esparru hori
noizean behin ateratzen du. Gutxiengo. Noizean behin ateratzen duetaren gaia, edo zein beste gai batekin alderatzeko, baina egia da, ez aldaketa bat egon dela ez bakarrikan ustet. Presoen afera baizik eta Euskal Herriko gatazkaren horretan, ez? Aldaketa bat egon da, sensibilidade gehiago dago, eskiza eskubiren aldeko apostu egin behar dela, baina zanponaren bestretuke bat nik ikusten dut, eta nerik eskatzen hauena da, eta da memoriaren ahazten prozesu bat egon dela, ez? Nik beti gogoratzen dut asko impresionatu ninduelako, orain dela getzi, orain dela ja urte batzuk EHUko informe bat irakurri neguenean, lehen mailako gaztean, unibertsitateko lehen mailako gaztei galdetu entziela Eanor Sanortega lara, Eanor zen Miguel Ángel Blanco edo Lasata Zabala eta etzekiten. Eta horik, nik ez dut uste hori gazten kulpa denik, bapes, hori da memoria politika oso zehatz batzuk egin direla, eta memoria politika horiek ahastera eramaten gaituela, ez? Eta Espainian honen inguruan asko dakite, trantzizioa horrelako prozesu nahiko antzerakoa izan zen, Pacto del Olvido deitu zan hori, eta nik badaukat batzutan sentsazioa Euskal Gizartean ere horrelako bat egiten ari garela, eta hemen gauden hirurok oso modu zenean bizi izan dugu gatazkarmatua, eta seguramente danok gogoratzen dugu non geunden eta norekin eta zer egiten ari ginen, eta bere jardun armatua iragarri zuenean, ez? Orduan nik uste gaztak ez dute gogoratu behar, bizitu ez zutelako, baina egin behar dugu zerbait, ez? Gizartean oroar gure errealidadearen parte hori islatzeko, kontatzeko eta errelatoak sortzeko. Eta pluralean esaten dut errelatoak, zen badakit izugarrizko bataia badagoela errelatoaren inguruan, eta nik ez dut uste errelato bakar bat dagoenik, eta sikiera ez dut uste bat denik zilegia baizketa. Egiak dare eta egi horiek aztertu, enkaratu eta elikatu behar dira, ez? Ba, guztiz, eta memoria horren hildora beste egunean irakurren nuen oso datu esanguratsu bat ikerketa batean, ez da, dela nagusiek, ez, bizi izan dugunok, askok horria pasatu nahi dutela, ez da, eta ahaztu. Baina, ordea, gazteek ezagutu nahi dute, jakin nahi dute ze pasa zan, ez da, eta ze gertatu zan herri honetan, eta, bueno, nola izan zen biolentziaren historia hori, ez? Orduan nik uste dut hor, hutsune bat dagoela, eta hutsune hori bete behar dela, ez da, instituzioen partetik, eta hezkuntzan be bai, eta gizartean orokorrean. Bueno, hemen txeptziko dugu, urtarrilaren 7ko hitzordu hori jo puntuan, gaur badakizulako magaz. Lotaria zaigu tokatu, gabonak ez dituzue guztoko, baina, beno, hemendik gabon zorion. Baina ardoa eta zagardoa, antxartu genuen. Bai, atxartu genuen, egia. Bueno, badakizue gaur urteko azken magazin zaioa izan dela, así que datorren urtean ikusiko dugu elkarri urtarrilean, eskerrik asko, dena den beste behin ere gure eta egunero bezala badakizue ordu bietatik aurrera, eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidearen eskutik, ondo izan.